Hombre, blogosfera da blogen inguruan sortu den mundu hori guztia, ez da uniberso bat. Ba, jente milioika lagun ari dira idazten blogetan, era askotako blogak daude, eta horri guzti hori da blogosfera, ero blogosfera esaten zen. Blogosfera handi horretan, badago usotxo bat, dana euskal blogosfera. Eta hor sartzen gara, ba, euskeraz idazten dugun eta lan egiten dugun pertsonak eta blogariak. Ez? Eta hemen hizkuntza bat ere sortu da, eta euskeraz ba, hitz berri batzu dauzkagu. Ba, pentsa blogosfera ezaguna dela gure artean ba, orain 10 urte hasi zen sustatu, 10 urte beteko ditu aurten, eta 10 urte horietan ja sortu dira hitz batzuk, bloga, blogari, blogosfera, blogofobia, bueno, ze fenomeno honek ere sortu ditu bere fobiak eta filiak, blogofilia, eta bueno, ba, hor sortu da zera bat, hizkuntza bat. Baina euskal blogosferara etorrita, nik uste dut guk sortzen dugula blogosfera hori. Euskaraz idazten dugun, blogariok. Azkenengo aldiz kontatu genuenien zenbat blog zeuden, ba kontatu genuen 5.000 eta piku blog zeudela holan bizirik, Eta horrek esan edu, ba bueno, ba nik uste dut Angel Ertxundi izan zela esan zuena, inoiz ez dela idatzi hainbeste euskeraz orain bezala. Eta batez be hori, hainbeste blogekin ba jente asko ari da eta ez kazetariak, blogari gehienak ez dira kazetari, baina ari dira idazten eta ari dira bere alea jartzen euskararen ondare horretan. Blog bada, pentsau kuaderno bat daukozula eta kuaderno horretan erabaki duzula idaztea egunien zertxo bait. Bueno, ba, kuadernoa fisikoa da, baina bloga izango litzateke kuaderno digital bat. Horregatik zenbaitek deitu zion blogari bitakora. Bitakora zen, ba, itxasontzietan eta kapitainak ero ba, egunero idazten zuen navegazio kuaderno bat, ezta? Pentsau, bitakora baten, ero pentsau, Ana Franken egunkarian, ezta? Neskatilearek erabaki zuen, bueno, ba, egin behar zuela, momentu batetik aurrera, eguneroko bat. Bueno, ba, zu pentsau, bloga hori dala, eta gaur egun ja ez duzula bihar paperik hori egiteko, eta badaude plataforma batzuk hori hiru pausotan aukera ematen dizutenak zure blog bat egiteko. Eta euskeraz ere badaude blogari.net, bloga.com, nire blog, eta abar. Ero bestela badaude komunidade batzuk, Goienan, Uztarrian, Berrian, eta abar, aukera ematen dutenak bloga sortzeko. Bueno, ba, sortzen duzu olako blog bat, eta azten zera idazten. Bueno, nik uste dut buruz sari naiz, baina lehenengo pausua nik uste dut dela eman izena, izen bat, sortu zure izena eta pasaiz bat. Bigarren pausua, hori eginda daukozu nien, bigarren pausua izango da, izen bat ematea blogari eta itxura bat aukeratzea. Ja, plataformak ematen dituzte plantilla batzuk eginda, eta zuk aukeratzen duzu, bueno, ba, alako kolorea, ero alako itxura, ero alako letratipua, aukeratzen duzu bat, eta hirugarrena da, ba, pixka bat jastea hori, argazki bat ipintzea, zure argazki bat, ero beste argazki bat jantziko duena bloga, ero lotura batzuk jartzea, eta kito, klik egiten duzu, eta ja, bloga eginda da. Eta orduan, urrengo pausua da, ja, idaztea lehenengo artikulua. Klik ematen diozu, eta azten zara hori izenburu bat, testu bat, eta ezer gutxi ez. Berba da igual argazki bat, ero, baina azteko ez da bier argazkirik. Eta gero oso importantia da, blogetan idazteko orduan, konturatu behar gara, bloga dala elementu digital bat, kuaderno digital bat. Eta digitalean interneten oso importantea direla loturak. Leku bat, ero alako egunkari bat, ondo egoten da,
lotura bat ipintzia hor eramango gaituena leku horren irudi digitalera, ero egunkari horren webune digitalera. Eta hori da idazteko beste modu bat. Bueno, testu bat argitaratu aurretik lehengo izaten da erabaki beharra da zertaz idatziko duzun. Eta batzutan da, ari zara egunkari bat irakurtzen, ero pantailan beste zerbait irakurtzen, eta ideia bat etortzen zaizu, ez da? Ero, bueno, ba, honi buruz idatziko dut. Ero zure herrien zerbait gertatu da, eta ez, jo, ba, nahi duzu iritzia eman horren gainean. Edo nahi diozu erantzun beste bati, baina zure bloga erabilita. Eta orduan, bueno, behin erabaki duzunean zer nahi duzun, zertaz nahi duzun idatzi, ba, gero da, apur bat, zirriborratzea, bueno, zer esango dut. Zelan titulatuko dut, eta ze erabiliko dut. Eta batzutan nik hor, aurkitu nuen bere garaian liburu bat, Kasaniren, Daniel Kasaniren liburu bat, La cocina de la escritura, nik uste dut zala, eta oso ondo adierazten zuen hori, ezta? Ba, batzutan hartzen duzu boligrafo bat, hartzen duzu paper bat, eta hasten zara zirriborratzen, eta hitzak idazten dituzu, ez da, hau, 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 eta gero, hitz horiek ordenatu egiten dituzu. Lehenengo hau esango dut, gero beste hau esango dut, gero beste hau, eta hasi egiten zara, jartzen zara ordenagailuaren aurrian, eta hasten zara idazten. Eta gero, behin hasita, baliteke aldaketak egitea. Bueno, behar bada paragrafo hau, hemen baino, hemen doa hobeto, ero hau moldatu egingo dut, eta hor zoaz egosten zure artikuloa. Eta horrekin batera, gero bukatzen duzu nien artikuloa, kontuan hartzen duzu, ze lotura egingo dituzun. Nik ia-ia beti gutxinez lotura bat jartzen dut blogeko artikuloetan. Eta orduan egiten dut lotura horiek, horiek ere artikuloan ipini, eta gero ja dana prest daukadanean gorde egiten dut hori, ba, Textedit erabiltzen dut, programa xume-xume bat Macintosen dagoena, eta hortarako oso ondo datorki dana, eta gero ja blogera noa, irekitzen dut bloga, eta egiten dut kopiatu idatzi dudana, eta pegatu hor testuaren kaxan. Eta izenburuak entzen diot, moztu eta pegatu izenburuaren tokian, eta txukundu egiten dut hori. Eta orduen, ba nire Textedit horretatik, nire testua idatzi duan tokitik hartzen dut lotura bat, eta ipini egiten diot blogean lotura hori. Nahi bali madot Mondragon Unibertsitatea lotura egin webune horrekin, hor daukat mondragon.edu, eta Mondragon Unibertsitatea jartzen duen tokian hori aukeratu eta lotura egin. Eta horrela lotura egite ditu txukun-txukun, eta gero baldin badaukat argazki bat adibidez, nik argazkiak Flickerren usten ditut, eta duen ba Flickerrek ematen dit olako kode zati bat pegatzeko hor. Bueno ba, HTML bihurtzen dut, lehenengo idatzi dudana, eta gero HTML datorkidan, hizkuntza arraro horretan datorkidan zati hori, kode zati hori, txertatu egiten dut hor blogean, eta gero beti argitaratu horretik egiten dut aurreikusi. Aurreikusten dut eta irakurri egiten dut, ikusten dut zelan geratzen den, zelan geratuko den, eta beti irakurri egiten dut osorik. Ze askotan aurkitzen dut zerbait aldatzeko. Hau, eta horiek izaten dira azken orduko aldaketak. Eta berriro aldatzen dut, eta ia konforme nagoenean, orduen bai, ematen diot argitaratu. Zer egin, apur bat, zabaltzeko zure mezuak blogosferan, ezta? Euskal blogosferan adibidez. Bueno, ba, hor daukazu Twitter, ero Facebook, ero Google+, ero sare sozial batzuk badaude hor. Bueno, ba, sare sozial horietan ipini lotura bat
Ba, hau idatzi dut nire blogean eta lotura ipini artikulora. Horrekin, egingo duzu zabalkunde apurtxo bat. Baina baita, batzutan erabaki dezakezu, bueno, ba, alako blogariri, ero bestelako blogariri, idatziko diozula mezu bat, esan ez begira, ontaz idatzi dut, ze iruditzen zaizu, ero. Eta apur bat, azten zara, zure esparru horretan, aurretik ari direnekin, elkarrizketan, nola bait, bueno, eta jakingo duten norsaren, eta gero, ba, bialtzen badituzu loturak, Twitterren eta beste leku batzuetan, ba, poliki-poliki joango dira zure artikulu horiek, jentia sartuko da artikulu horiek irakurtzen, eta halakoetan jentia hasiko da loturak egiten zure artikuluetara. Eta orduen horrek esan nahi du, zure artikuluak ja hasi direla oi hartzuna eukiten. Eta azkenien hori izaten da, hasieran poliki-poliki, bikatuk, ba, nebarrebak, eta gurasuek, ero neskalagunak, ero mutilagunak, ero hoiek irakurriko dute, baina hoiek ere joango dira hitz egiten eta komentarioak egiten eta beste norbait sartuko da. Adibidez, ez dakit, ni gogoratzen da Elorrixon egiten dugu urtero festa bat txantxibiri kalean, ezta? Bueno, ban kalean egiten dugu baskari bat eta kalean jartzen ditugu mahaiak, eta nik argazkiak ataratzen ditut. Eta gero argazki horiek berehala eguna amaitu orduko ia Flickerren jartzen ditut. Eta gero ba, lagunek ia auzokoek badakite argazki horiek, eguneko argazki horiek Flickerren daudela. Eta orduen, eurak ez dute jakiten Flickr oso ondo zer den, baina badakite interneten daudela. Eta bueno, euren artean ere zabaltzen da, ba, hor daudela argazkiak, eta komentariak gero tabernan komentatzen dute, bai, argazki horiek Flickerren, ero interneten daude, eta bueno, ba, da proba sarata sortzia. Pixkanaka, denporaz, lortzen duzu, ba, bueno, zabaltzea apurtxo bat. Uztot, esateko zerbait, zer esana dano daukagula. Orduen da, pixkanaka, barruen daukagun hori ateratzia, eta, bueno, ba, esatia, ahal duzun hobetoen, eta gero, ba, ez pentsau berria zarelako bestiak baino kaskarragoa zarenik. Zara, iritsi zaren azkena, baina horrek ez du, ez dago alako alderik batzuen eta bestien artean. Orduen, ez pentsa hemen jainkorik ero dauenik animatu, jarri harremanetan beste blogari batzuekin, eta parte hartu hemen sortzen ari den elkarrizketan. Nik hori esango nuke. Idatzi, erabili bloga, eta parte hartu elkarrizketan.